Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Urre eta Lur saio honetara, saioari hasiera emateko Aslanako teknikaria den Maite Lasarterekin egonen gara eta berak kontatuko digu nola joan zen arien enkantea eta pixka bat bailaran jarraituaz Amaiurrekin egonen gara, bera elikadura dinamizatzailea dugu Larrungo bailara horretan, bera kontatuko digu zertan ibiltzen diren eta ondotikan Gipuzko aldera salto egin dugu. Ola Sagardotegira hurbildu eta Iñaki Bengoetxeak egingo digu balorazio bat, nola joan den edo nola di joan txotx denboraldia eta pixka bat helduen denboraldiari begira, Sagarrandoak ea zer dioten edo nola heldu diren kontatuko digu Iñakik, eta azkenik saioari amaiera emateko Xabier Abasolorekin egonen gara, bera aberekingo teknikaria dugu eta berak ere zertan dabiltzan kontatuko digu. Aslanaren atalean gaude eta gurekin Maite Lasarte dugu, badakizue bera Aslanako teknikaria dugula, eta Maite, denbora segidan pasatzen da, eta zuentzat data garrantzitsua izan duzen maiatzen ere, egin zenuten, bigarren edizio enkante bat egiten duzu ariena, eta aurretikan ere badakigu zenbait elkarrezketa egin zenitula, orain da momentu pixko bat atzera begiratu, eta ikusen entzulei gogoratzeko nola joan zen eguna. Eguna ongi atera zen, guretako jende asko hurbildu zen, artzai asko hurbildu zirenara, eta guretzat hori erreferentzi bezala jartzea gure ariak ikusteko eguna bezala garrantzitsua da. Enkante aldetik ere, lautik 3 saldu ziren, hau da, 24 ari jartzen ginen zen salmentan, eta 18 saldi ginen zen, eta egoera nola dagoen ikusita, hori ere arrakastatxoa izan daitekela izan zen, nahiz eta aurreko urtean baina pixka bat motelago joan zen, hori ere aipagarria da. Bai, ez dakit, lehenbiziko urtea berrikuntza bezala, behar bada igual arrakasta gehiago edo erakartzen du gehiago, eta bigarren urtean, ez dakigu arrazoiak zeintzuk izaten aldiren, zatio garbi dauna da antziren ariak izugarri onak zirela, eta asmoa duna diru pixko bat inbertitzeko, ordu aukera ez? Bai, egia da lehenengo ediziorako harritu zigun alako partizipazio handia izana, ez? 23 hartzaik parte hartu zuten enkantea eta hori asko da. Aurten 11ak parte hartu dute, eta baina nik uste berakada hori eragin handiena nik uste sektorearen egoera orokorra dela, ez da egoera erresa, eta genetika aurrerantz begirako inbertsio bat da, eta olako momentutan batzutan poltsikoak estuago daudenean zaila da bai. Bai, leku ona da ez, enkante bat egiteko horrela ez, leku paregabe ez. Bai, Larrango bailara oso nekazaritzari lotutako udaletxe bat da, Gipuzkoa eta Bizkaia eta Arabarrekiko sarrera ere oso konexiona ditu, autobiatik oso ongi konektatua dago Arruitz, lekua oso aproposa da, frontoi itxi bat zegoen dena, antolakuntza aldetik ere udaletxearen implikazioa oso altua da, alde hortatik ez dago inungo arazoik ez. Bai, eta diru bat lortzen da hor, ez dakit aipatzen alden zenba lortu zen, eta diru horreri ze irten bide edo zertarako erabiltzen duzu. Egia esan da, gu antolatzaile bezala elkarteok ez dugu lortu dirurik, ze azkenean saldu dugun prezioa. Lehendabizi egiten duguna da ari horiek erosi, eta erosteko prezioa justu da gero enkantean ateratzen den prezioan, eta nola 6 ez genituen saldu, gure asmoa ez da dirua irabaztea, asko ez galtzea izango litzateke, eta kasu enten, antzeko parezido atera gara, eta alde hortatik, guk nahi duguna da, gure genetika heldiketa talde gehiagota zabaltzea, eta hori da helburua, ekonomikoa baino gehiago. Gero kontutan hartu ere udaletxea, antolakuntzaren gastu guztiekin bere gain hartzen dituela, transportea, antolakuntza, bailak, dena, orduan horrek ere asko laguntzen du, bestela galerak izango genituen, noski. Bai,
Bueno, hor geratzen da ez, azkenean latxaren hobe beharrez, bertako hartzai eta beltzainen hobe beharrez, eta ez da izaten ez, esaten bezala ez, bigabe hiru eta hurrengoan, ez dakit ze asmo duzuen, oraindik ez duzue aurre ikusi jarraituko duzuen egiten edo ez, edo eskantxu txiki bat hartu edo... Ez, gure asmoa guk genomika gure hobekuntza programa sartu genuenean, hau erabaki bat zen, ari hauek, aurretik aukeratutako ari hauek saltzeko modu bat enkante izango zela, eta asmoa da horrekin jarraitzea bai. Ez da egun batean bururatu zitzaigun zerbait, baizik eta gure hobekuntza programaina insertatu dugun zerbait, eta ari horiei irtenbide bat emateko modua enkantea da, eta erabaki orokorra izan da konfelak mailan, elkarte guztien mailan, eta ez dut uste hori aldatuko denik, ez? Nik uste beti urtero izango dugula ari genomikoak erosteko aukera. Bai. Songi maite, jake pixka bat sartu garen ez, Larroko baiara hortan, mendialde, zonalde hortan, jarrituko dugu bertako teknikari batekin ez, Amaiurrekin, eta ze kontatzen dugu berak. Zuri eskerrak eman nola ez, eta disfrutatu ere hilabete argitxo hauek, eta hartzantzak jarraitzen du nahi arte bezala indarri izaten, eta latxa arrazak ere ez. Espero dugu baietz, azkenean beti egoten dira garaio bea, garaio okerragoa, baina hartzantza jarraituko duela Euskal Herrian eta latxa izango dela ardi nagusia, nik uste hori argi dugula. Baina beti ere momentu kritiko hauetan laguntza bat edo beti ongi etorria izaten da. Oso ongi, eskerrik asko orduan, da ondi izan. Eskerrik asko zuei. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Amaiur Unzuetakin gaude oraingoan, bera elikadura dinamizatzailea dugu, baina konkretuki eskualde baiara batean ez, Larraul baiaran, eta jendeak esanen du elikadura dinamizatzailea hitz garrantzitsuak edo esaten duna garrantzia handia duena, baina zuk azalduko diguzu Amaiur hobekixo, azkenean Zederna gara lurren barruan zaudezu, eta zein da zure funtzioa? Nire funtzioa izenak esaten duen bezala da dinamizatzea, ez? Kasu honetan, bada proiektu bat, Mendialdea elikadura proiektuaren barnean sartzen dena, 2019tik sortzen da figura hau, eta, helburua bada lehen sektorea sustatzea, ez? Eta horretarako, kontuan hartu behar dugu, beti ere, gure baiaretan ditugun baliabideak, ez? Bai kontutan hartu, ze azpigiturak ditugun, baita ere, ze dinamikak ditugun, baita ere kontuan hartu, ezaugarri fisikoa, ez? Lur mota daukagun, ze landaregi potentziala, eta hori guztia artikulatuz, nahi duguna da, lehen sektorea den, sektorea hau bultzatu, beti ere ekonomikoki bideragarria izanik, ez? Bai. Lan garrantzitsua, eta eskualde aldetiken, baiara aldetiken, nondik noraino mugitzen zara pixka bat? Gure eskualdea Larraun leitzaldea deitzen da, eta bertan ditugu 11 udalerri, hasita Arano Goizueta, Areso Leitza, gero Larraun, Lekunberri, Betelu Araitz, eta gero Basaburua eta Imotz, baina kasu honetan ere proiektuan Atetzko udalerria ere sartzen da. Eta ez dakit danuntzat garrantzitsuna eta are gehiago lehen sektorean daudenentzat lurra da, ez? Lurri gabe ez du deus ere, baina lurra goitik ere pixo bat tarteka edo maiz ureztatu behar da, eta ez dakit ikusten duzuen pixo bat mamu hori edo kezka garrantzitsu hori, ez dakiten klima aldaketa hitza edo urre eskas hori heldu dela eta bero asko, ez? Bai, aipatu dituzun bezala, erronka horiek baitugu, naiz eta aurreko asteburuan Mendialdeko azoka ibiltaria Larraunen eduki genuen, Aslanarekin batera antolatu genuen azoka, eta hor, sekulako euri jasa eduki genuen, baina egia da, orokorrean begiratzen baldin badugu, klimaren ereduak edo, azkenengo urtetan ze tendentzia eduki duen, urarena kezkagarria da, orain arte kezkagarria izan da, batez ere Iruñatik berako lurraldetan, baina gurean ere badator aldaketa. Eta gero, zuk aipatu duzun bezala, lurrarena ere beharrezkoa da, lurra ez balin badaukagu, ez daukagu inongo elikagairik, eta horren inguruan lur komunalen aprobetxamenduari buruzko ordenantzetan lanean aritu izan dira hainbat udalerri, azkenengo urtetan, azkenak izan behar Leitzan, 2021an atera zuten ordenantza, eta Goizueta ere horretan dabil. Orduan,
lehen sektorean dihardutenak oso profesionala dira, maite dute egiten duten hori, teknikarien laguntzere hor dute, baina beti ere eguneratu behar dire, ez? Badira gauzak, ikastaroak adibidez, ikastaroak beti etortzen dire ongi, eta zuek ere horretan ibiltzen zarete, ez? Bai, hori da, hilabetero badugu mendialdea elikadura maila deitzen den maila, eta bertan parte hartzen dugu, zer esanik ez Zerna Garalur, baina baita ere Abelarte. Abelarte da 2021 batean sortu zen mendialdeko baserritarren elkartea, oinarri bezala agroekologia duena, edo horretara joan nahi duena, hobekiago esateko, eta hor ere baditugu Leitzeko kontsumo taldea eta udal ordezkariak. Orduan hor bai planteatu zen, gurean ikusita lehen sektorea esaten dugun horren barnean, gehien bat, behi, ardi eta zaldi hazienda duten bai hartzain eta beltzainak ditugula, kontutan ikusita ere dibertsifikazioa dela apostua, eta ikusita ere gure lurraldean ze potentziala eduki ditzaken frutarbolek 2022tik bai Intiarekin batera gabiltza antolatzen mendiko frutarbolen inguruko jardunaldiak. Aurreko urtean Sagarrondoen inguruko formakuntza eduki genuen, eta aurten Gaztainondo eta fruta gorriei buruzko formakuntza. Formakuntza hauetan azaltzen da bai ekoizpena edo manejoari dagokion informazioa ematen da, baina baita ere eraldaketa eta merkaturatze alderakoa ere bai. Hori da, orduan guztiz orotara formakuntza zabala, eta beti ere azkenean ematen du orekarik ez dugula, ez? Lehen gainak izugarri garesti daude, nekazari abeltzainak ekoizten dituzten produktuak behar duten prezio ez dute hartzen, Europari begira onbara dugu diru laguntza jasotzeko, eta pixka bat hor gauden orez batean, gustura egiten den lanarekin, ez, lehen sektorean, baina ezin horrek arrautu, ez? Pixka bat egoera zaila, ez? Bai, egoera zaila da, baina, azkenean, ez, arnasguneak ere topatu behar ditugu, eta horretan gaude, ez, eta formakuntzak bai, baina baita ere, salmenta zuzena bultzatzen duten ekintzak ere bultzatzen ditugu, horien artean, mendialdeko azoka ibiltaria, aurten 4. edizioa da, eta, aurreko igandean eduki genuen Larraunen ere erabaki dute azoka ibiltaria egitea, eta, urte desberdinak dira, herriz aldatzen dutenak ere, ez, eta, hauen helburua bada salmenta zuzena bultzatzea, baina baita ere bai biztaratzea, ez, ze ekoizle eta artizau edo ze nekazari eta artizau ditugun inguruan, eta herritarrak ere eduki dezaketen aukera bereiekin hitz egiteko. Bai. Ongi etorriak ez ere egiten diren azoka horiek, salmenta zuzen hori, konsumitzaile ekoizleen arteko harremanak, eta bitartekariak pixka bat baztertu, aztekinak ekoizlean geratzeko. Maior, oso ongi, garbi geratu zegu egiten duzuen lan guzti hori, eta segi dezazutela orain arte bezala lanean, guztion hogei barrez, eskerrik asko? Ederki, mila esker. Oraingo honetan Irungo Sagardotegian gaude, gurekin nola ez, Iñaki Bengoetxea nagusia, eta Iñaki maiatza bukatzear, eta zuentzat ere beti ere ez, normalean bukatzen duzu denboraldia maiatzeko azken launtakin, eta urten ere baduzu egitarago polita ez, ezagit Iñaki zaipatzen aldugu, nola joan da denboraldia? Denboraldia honda, jarraga honda, aste burutan animatu da jendia, iguardi eta mentzat. Astien zehar, lasaixio, baina hortzen honda, urten ere pasadigo, hasi hor, uste genuen atzo hasi ginela, eta bukatzen. Hori da, atzean geratu dire, garaitxarraiek ez, COVID-a dela medio eta, konfinamentuak eta guzti hori dana, eta normaltasun batean, denboraldi osoa egitekin, lasaitasun bat alde hortatik ez. Bai, pixkat ematen du astutzen hasi gela, bildurra hori, zertik hau izan du da ikaragarria, 2 urte bildurrak eta funtzionatu dute beti, eta jende izitu eta, pixkat aurten lasaixio, ondo, aurten jendia bildurri gabe eta hobetuko ibili da. Bai. Txotx, denboraldi hasieran ere ondu ginen, jendea gogotsu, sagardua ere ona, eta ezagit, sagardua, bilakaera bat iten du ere sagardoak, hasi zenetik orain arte aldaketa handia. Bai, beti joten da evoluzioan aurrea pixkana gotxi eta mejoratzen, batzuen zako bentsat, netzako ere bai, alebitzen beti indartzen joaten da, base hartzen eta oantxen sagardu dozte punta-puntan eateko. Udaran botilan eta denatik. Bai,
txotxen sagardo batek badu bere xarma, baina gero botilan, ja botilen sartu ondotik ere sagardo bateko, edo ze momentutan ere hor betire eskura, eta zuek ere ezakite lan izaten da ez, botilatan sartze hori ezakit fase eta egiten duzuen, nola izaten da prozedura? Bai, fasetan egiten dugu. Normalian egiten dugu kopelaka, eta lotek hartu, eta igual 13-14 botella, igual, oan jaiak eginta, holako loteat egiten dugu, datorren hastian ingo dugu urrengoenen botillatu. Eta hola izan gara faseka egiten, eta, kopela laseixio tokitan dauzten tokioetan, ja etorrita daude, eta bantxen udarako golpien behar du. Bai, eta aipatu duguna ez, launtakin txotx denboraldiari amaiera ematen duzu, helduen launta, maiatzak 27, eta 8 itzordu polita duzue ina ez, zer izango duzue? Bai, urtero bezala, trikitilari eta juntatzen gara, baina batez ere akaberako kantu afari hori, ez? Bankakoak heldutien, menditarrak, aurten ere, eta beraiekin gustura pasatzen gehiago, gaua motza izaten da. Beraiekin gustura, kanto giruan, txotxein kupelatatik, eta afaldu ederki, eta, dakizu, humorian. Bai, jendea, gustura oten da kantuan, eta kupeltartean ere, eta aukera paregabe, ez? Txotxeri agurra egiteko ortengo denboraldian, eta, jendeak ezakite dei dezala telefonoz leku hartzeko ez, bazpare? Bai, haidea batzuk urterokoak deika, eta handik ganen nahi dunak deitu tokia badago, eta bazpada deitzi hau bez, azkeneko betezen da. Orduan aurretik deitzen duena tokia badu. Bai, ja, poliki jendea hasia da pixka bat bestari begira eta afariak egiten, aukera paregabe ez, lagunekin afari egin, kantu naritu eta beste pixkot egin ez? Bai, hortako da azkenien terapia pixkat jendea, horiek kantuan ederkia izan die, eta Euskal Giroan, ze hobeto, despeida bat ez, aurtengo txotxaldiari. Bai, eta gauza bat bukatu orduko, poliki badakigu sagastiak, naturak bere martxa jarraitzen duela, eta zuek ere barrenin kanpun bitan haitzen zarete, nola do sagastia, ze itxura hartzen duzu aurtengo sagar denboraldiari? Ikaragarria heldu da aurten ere usta, ikaragarria, eta saiatu pixkat, erortzen den lore garaian eta hola pixka, baina handik asko da. Aurten arrantzako tratamentuik eman gabere, badago denantzako jana. Haientzako eta guetzako ere bai. Zertik ikaragarri heldu da, lehen urtean ez zuen bat eman, deskantzatu zen, eta aurten udaberria ederra eta arbola indarrian kargatu zen nahi dire ikaragarri. Bai, eta, heldu den hori hartu ez, azkenean, badakigu ez, sagardoa 2 urteko ere aski hona izaten dela, eta aprobetxatu behar da, momentua ez, gerokoak. Bai, aurten baitut bi kupelnik hemen monobarietala eta bi barietalak kriantza tipo ina, 2 urtekoak eta ederra dauz, orduan sagardoa 2 urtekure ondo egoten da. Bai. Eguraldia bestetik bero golpeoekin zituen, euriza parrada majo batzuk ere bota ditu, nola doa udaberri eguraldi aldetikan sagastiarentzat? Nik esango nuken udaberriko igualdi ona zertien euri jaindunare ederra bota du, ondo freskatu du, ura desente bota du, asko. Eta guain berriz temperatura gotxi dihoazte, berriz euskiate hor dugu indarra du, eta hor dago itxatxita lore gehiena eta frutua indartzen. Bai, biltzeko orduan aurten lan haunitz, sagarra biltzeko, ezakit, betiko moduan nola ingo duzu, makinariakin zati bat, beste eskuz, nola moldatuko zara? Bai, ekarra jaut, bi makina batut sarea biltzekoak, sareakin lurrea botat, sarian gainean biltzeko azeituna bezala, eta gero kuadrilare, beste zazpioa lagun behar dut, aurten sagarra askoatekoa. Bai. Eta, hortzen, borroka nahi beharko da hasi eta segi. Hori da, eta, ze tenori izanen den, uraldeak aginduko du pixka bat ez, noiz heldu den sagarra edo... Bai. Hori udara gaindoko du, ze bero iten duen eta 15 aurreatu lehike atzeatu. Prisaka jendea hasten da, sagarra lurrean dutela eta baina sagarra lurrean du asko dunean bota iten du. Onditu ala ero iten da. Pazientzi pixkat hartu eta alere zangoa nahikoa. Orduan, larun batean kantua afariarekin txotx denboralde ere bukaera, baina hola sagardotegiak jarraitzen du ez, azkenean badakigu ostatu ederra duzuela, eta ere izugarri polita, jatetxe zerbitzua ere, eta uda osoan zehar, maiatzetik aurrera, berriz ere txotx denboraldi arte, jarraitzen duzuzuek jateko eta dateko ematen ez? Bai, udaran hortzen jarraituko du ekainarik aurreat,
betiko menuak eta kartan eta terrazan, itxazpian denatik ematen, eta jendea nahi duena, gehixo gutxixo bere moduko bazkari bat, afari batein, aukera izango du. Oso Iñaki, ikusiko dugu nola joaten den uda, zenbat sagarra heldu den, eta hemendikan ikusen zure guztiak gonbitu, animatu aukera paregabea, helduen launtan, maiatzaren 27an, kantu afarian gustora aritzeko kantura eta lagunekin solasean eta disfrutatzen, kupeltartean, eta zuri ere Iñaki, pixka bat txotx denboraldia bukatuta, berriz ere indarrak hartu eta aurrera. Segituko dugu, sartzen egin pixkanaka, baina jarraitu nahi dugu handi bentzata, aurrera, denak animo. Horrela izan dadila eta eskerrak eman beste behin, hola sagardotegiko ateak irekitzagatik, eta ongi izan, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei eta guztiei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.